Ongi etorri gamer-ontzira. Gamer-ontziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamer-ontziaren 6. denboraldiko 35. atalera, guztira irratsaioaren 171. atalera iritsiga, eta astero Gamer-ontziaren Twitch kanalean izaten ga bosterdietan, astelenetan, eta gero FM-tik astearte gauetan, 12 aurrera entzuteko aukera izango duzue naiz irratean. Gero, bideo edo audio bezalako podcast edo bideo bezala entzuteko aukera izango duzue. Bueno, badakizue Gamer-ontzia Euskal Bideojoko zaleon komunitatea dala, eta gamerontzia.eus webgunean daukazue informazio guztia, bai nola elkartu sareetan, Telegram eta bestelakoetan. Ni Damian Madinabeitia naiz, eta nerekin dare Bantxi, Aritz Odriozola eta Lander Onzu eta haupa zuek. Haupa kaixo, bai, hartzaldeon. Bueno, ja, berotxua, gaur epeltsuago, ura giruan sartzen, eta horrek esatean nahi da, jokuen, eskaintza gora eta gora joango dala. Mugimendu hasiko da. Bai, albiste ona jolasetik, eta nik uste lehenko albistea ikusiko daunez, baita ere, jolasak ez diatenetik, albiste hon bat datorkigula, beraz. Ez daukagu batzutan erratzaioak ematen du albiste batzukin, ez dakit entierro badala, porque bat txarra eta txarra eta txarra, o kaleratzeak eta ez dakize kantzelatu ala, o atzeratu, bueno, gaurkoak ona diala ematen du, beraz. Bai, igual, hasi aurretik hor jarri dugu komentetako, pasadan hastien urtezan zurrumurru, hor, bantxikanera partekatu gala, Gamer-ontziako Telegram taldien. Eta nahiko interesgarrezen moten dabela itxura batien, Windows Centraleko Jescorden kastariz izala, partekatu ban Xboxen zurrumurru batzuk partekatu bazan, eta bertan aipatzen Project Positron, deitzen da, nolako proiektu edo teknologi barri bet, ez? Oinoko ez dakigu askorik horren inguruen, baina entzun dugunen nahiko interesgarria da, moduren batera edo bestera, emoten dugu joku fisikoak, hau da, diskoak berez, lizentzi digital bilakatzeko edo moduren baten digitalki jokatu, deskarge, partekatu alizeteko aukeraren bat euko dugule. Hori, baina ez dakigu askorik, honen inguruen, ez dakigu egiz izango dan, zer dan zehazki, zabantza asko. Baina, bueno, holako zer posgarriz izango zan, bazken finean aspalditzik kaneak Xboxen kontuen. Retro batera garratasune beti aspalditzik asko landu da bela, kontsola sartako jokuetan, gaur egungo gaiuetan jokatzeko gai gara, horrena gaiuetara be hori eruateko gogoak da, orduen, hau dana posgarriz izango zan, aspaldiko disko horreri bizi barri bet emoteko. Bai, hau kuriosoa da, ezta? Asko eta asko eta asko idatzi da honen gainean, baina momentuz ez dago ezer ez konfirmatuta, ez nolabait esateko, albiste faltsu moduan edo dela aipatzen duen berririk, ez? Orduan, ikusi barko dugu zer den, Positron hau, behintzat izena barregarria da, ez? Bai. Oso ona, behintzat... Broma ematen dago. Bai. Bai, ematen du Transformer bat, Baina diko izaten da, garapenetan jartzen dian izenak askotan izaten dira. Nik uste, garatzaile behaien arteko txantxa tatik ateratako izenak eta... Bai, igual, bai.
Magnetron, oso. Bai. Gero, klaro, honek, esan behar da beste zalantza batzuk bera egitzen dauzela, batez be, zelan funtzioniko da ben, lizentzi digital honek, joku fisiko hori blokieta geratuko jakun, behin bakarrik aktibetako aukeri uko dugun, beti online jokatu bierko bada, hor, zalantza asko eta asko dauz. Ja. Oso ondo egiten daik ero oso gaizki. Bai. Hombre, Eta berez, nahi interesatzen zait, bai? Ze baitut hor diskoan, baitute joko piloa, eta gero aparte baukate Series X bat, gero Series S bat, eta gero ordenagailua, ezta? Orduan, bai, egun, erosi ditute diskoan, joko batzuk, soilik Series S-en erabili ditudanak, eta hau ondoterako bada, ba ni bezalako zera, ezta? Erabiltzaileentzat oso albiste ona, ez? Lizentzia edo erabiltzaileekin lotzen bada ere, gustora egingo nuke nik aurrera honekin, bai. Ulertzen dut, Xboxeko jolasei bakarrik afektatuko diola, ez? Kia, hori beste zalantza bada, ez? Ia horren ez joku esklusiboak esengo dan bakarrik, hirugarrenan jokuek azbe funtzioneko eta da ben, zekar horri ja lizentzizen asuntoa, amez gaizto bat izango da, suposatzeot. Eta baina ulertzen dut, disko irakurgailu bat eukiberko zula, lizentzia hori zaiteko. Suposatxo baietz, bai, oza, moduren batera aktiben bierko duzu, ez? Suposatzeot, orduan. Damutzen nahi naiz zenbait jolas eman izanako. Espero dut ez gertatzea gero, ez da bigarren eskuan edo, zera joko horiek saltzea, eta igual lizentziari gabe egotea, bai, hainbat Switcheko jokoekin gertu den bezala, ezta? Hor diote joko horiek, dunpeatu indiela, ezta? Eta gero bigarren eskuko eta saldu diela, eta gero antza, Nintendok baneatu omen du, ezta? Bigarren eskuko erosle horren kontua, ezta? Orduan, arrisku hori badago, ez? Broma gutxi, horrek... Bai, bere abante ekarreko zu eta... Segurtasun bat. Esan, Damian. Ez horrek segurtasun maila bat beharko zeban, eta seguramente akatzen aurrian sufriduko dagoen erabiltzailea izango da. Bai, ja gauzak ondo itzen da bezan, espero dugu baietz. Lehenko jakin iberaia egitzen edo ez, eta gero hortik aurrera baina zetasune jasotzen hasiko garela pentsera jot. Igual, albistetara pasatuko da? Hori da. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Esan bezala, bideojokoaz gain baukagu bideojoko aratago doan albiste bat, eta lehenengo ala da, ze txartel grafikoekin zerikusia daukana baita. Eta, pasaden astean jakin dugu, AMD-ren txartelak daukaten ezaugarri bat, dana Fidelity FX Super Resolution, FSR bezala ezaguna dana. Teknologia horren inguruan hainbat berrikuntza anuntziatu ditugu AMD-ek. Azteko esan du, FSR-ren azkeneko bertzioa, 4.1 dana. RDNA 3 eta RDNA 2 arkitektura daukaten txartel grafikoetara eramango dutela, noski mantenduz RDNA 4 arkitektura dauketenerako. Gaur egun RDNA 4 arkitekturako txarteletzat esklusiboa da. Eta, irekitzea pentsatu dute. Egia zen, eta ni erabiltzaietako da naiz, nire txartela RDNA 3 izanik, nik izango nuke gutxik espero genula, AMD-ek mugimendu hau ingozula, azken finean gu aurreko arkitekturatan gauden jendeak FSR 3an geldituta gauden, 3.1, 3.2 ez naiz gogoratzen, ze bere momentuan esan zuen teknologia esklusiboa izango zela RDNA 4 arkitekturarentzat. Hortaz, amendik aurrera, AMD-ek esan duenez Radeon RX 7000 familiako txartel grafikoak, hau da, RDNA 3, zein Radeon RX 6000 familiako txartelak, hau da, RDNA 2, haueke izango dutela FSR azkenengo bertzio hauetara sartzuko aukera. Hori bai, eskalonatua etorriko da, lehenik RX 7000 familia jasoko du, uztai honetan AMD-ek esan duenez, FSR 4.1 bertzioa, aldiz RX 6000 familiakoek, urrengo urte hasiera arte itxaren barko dute teknologia hau jasotzeko.
Hori bai, momentuz AMD-ek ez du zehaztu zein den izango den bateragarritasun zerrenda ofiziala. Beraz hori pendiente daukagu jakiteko. FSR esan duten bezala, geratu geha txartel 6.000 eta 7.000 familiakoa daukagunak FSR 3, baina bere garaian FSR 4 aurkeztu zuenen AMD-ek ja hobekuntza bastante importantea sartu zituen, ze bat laugarren bertsio honek egiten zuna zen, irudikalitatea handitzen zuen asko, naiz eta renderizazio resoluzioan bajua izan. Azken finean, FSR 4 honetan sartu du, Nvidiak bere DLSS-ekin egiten duen adimen artifiziala, osaren neuronalakin bitartez egiten den gauza hori, mejora hori. Eta, hasiera batean limitatuta zegoen zehantzat. RDNA 4 txartel grafikoentzat. Gainera, 4.1 honek, ze orain arte 4.0 zegoen, baina 4.1 ere aurkeztu dute, eta honek, kalitatea esan detan bezala, eta gainera errendimentuz hobekuntza handia dauzka, guztientzat izango dianak. Eta nik uste pixkat esplikatzeko, ez? Ze esan dugun bezala, harrapatu gaitu pixkat kontrako hankarekin, guzti honetan, AMD-ek, mugimendu hau itea, ez genuen esperota. Eta, bere momentuan gertatu zena zen, hau anontzestu zuen AMD-ek jendea azartu egin ginen. Eta, jende batek abilezia daukanez, lortu zuen FSR 4-en kodea hartuta, ala nola funtzionaraztea RDNA 3ko txartel grafikoetan. Ikusi zen, mugitzeko gaiziela teknologia hori, baina hain rendimendu ona ez zuela lortzen, hortaz AMD-eri izan zion komunitateak aizu, ez da limitazio bat txartel honek ezin dula ejekutatu, baizik zuek aukeratu zuten aukera arbitrarioa izan da. Hortaz, alde batetik ikusita azken erratzeetan asko epiatzen nahi gana, ez? Hardwarean mundua, merkatua nola ralentizatzen nahi dan, eskasi guzti horiegatik, eta alde batetik nik uste horri garantzen man nahiko diola AMD-ek, eta jendea askok mantentzen degulako aurreko arkitekturatako txartel grafikoat, eta bestalde baita ere, askotan epatzen duguna, ez? Valvek orain aurkeztu behar ditun Steam Machineik izango dute RDNA 3 arkitekturako GPU bat bertan, beraz horrek ere ulertzen dugu pixu bat izan dula AMD-ek erabaki hau aldatzeko orduan. Hortaz, albiste positiboa nik ustet, berandu torri da, eta komunitatea presio askoa sartu diolako AMD-eri, baina albiste hona da, hori bai, momentuz teknologia honek 300 bat bideojokoentzako euskara dauka, gutxi gora bera, baina ustaitik aurrera adibidez, joko neiko berria dianak, adibidez Forza Horizon 6, horrentxe maiatzak meretzian irratzaioa egiten deun eguneko urrengo unean aterako dena, edo Death Stranding 2, edo Crimson Desert, edo hauek, horietan disfrutatzeko aukera izango dugu. Beraz, nire entzet izugarri postu naiz albisteakin, zen 7.000 seri bat daukadanez, eta gaina asko pagatu nun, 7.000 seriko hori, eta hau irakurri nuen FSR 4.1 etzala aterako, kriston amorro mantzin, baina, AMD ematen du bere zentzuen sartu dela. Bai, aipatu duzu, saliek lortu biela, ez? FSR 4 hau RDNA 3 zein RDNA 2 bebain, lortu bien funtzionarazti, bai, Steam Deckarako badauz RDNA 2 erabiltzen da bela. Badauz alako DLL batzuk filtrein ziren berez, ustot dala FSR 4, ez dut esango beta bertsio bat, baina bertsio sarrau bat edo erabiltzen da bela. Eta gero beste programa batzuen bidez lortu bien funtzionaraztie gailu sarrau hauetan, ez? Kontu da, rendimendu aldetik asko eskatzen da bela, irudi kalitatea bai hobetzen deu FSR 3 gaz alderatute, baina gero rendimendu aldetik hor, antzagan ez, sufritzen hiltzen dire, txartelik ahulenak, ez? Steam Deck adibidez, ez da horren ondo. Hor gertatzen da, zentzua dauka RDNA 4ko bereziki atera izana hau. Igual ez dut justifikatzen esklusiko atera izana, baina hobeto funtzionatzea esan dute bezala. Sare neuronaletan eta adimen artifizialan oinarritzen da, RDNA 4 txartelek alako prozesailu berezi batzu dauzkate.
adimen artifiziala eta ejekutatzeko modelo horiek. Hortaz, hor hobeto joatea bestea baino, ulergarria da. 7.000 seriekoek edo 6.000 seriekoek ez dauzkate prozesailu konkretu horiek. Baina... Hau da hori, zamin birra dau, hau da sali egen bien partxe bat, berzino sar bategaz, pentsen aiot, ondino erredena birako beste urterdi baino gehiago falte da, estrenetako hor. Ganera AMD-FSR lau puntu bat berzino zengoa barrez hau, pentsen aiot ordureko, igual, ondino errendimendadetik estabilkorren ondo, baina hobeto txu hau bai ibiltzea. Bai, a ber, AMD-ek iturburuko dera dauka sarrera, eta baita ere badaki hardware aldetik gauza nola dijoazten, hasi que berai lortuko dute probetxu gehien ateratzea. Torrize posgarrez eskenien salto nahiko txu dau, jarraitzen dugu, apostu sendoa itzen jarraitzen dabe eskalatze sistema honetan, ez da horren beste guztiaten kontu bet, baina egize da, pues, gaiu sarrauegaz, hardware sarrauegaz, asko eskertzen da kontu bedala, eskenien errendimendu nabarmen gehiago gaz, jokuek hobeto funtzioneta, eta irudikelitatik kitsi gora bera mantendute, beti dauz artefaktu, beti dauz akatzak, ez da perfektu, baina bai eskertzen da, joku asko gaz, bereizmen bajoen ejekute da gero hori eskaletina. Eta FSR lau puntu bat honek, horren besteko bekutxa badeko zen, ni azkenien, hori, aritzelez, 3.3 guztu dala, nahi azkena, okerspan abian, guk erabili aldugune, holako zer. Ba, ez dakit, baita ere dependituko du jolaz bakoitzak zeinetarako akzesu haukan. Baina bai, 3 puntu... Bertan ere hobekuntzak ondia, FSR 3an, baina esan dugu bezala salto handi bat dago, FSR 4. Neri pentsatzen gat hori dela bidea, esaten dut. Dabiz egiten, azkenean optimizatzeko modua da, ez? Hardware sarragotan, edo ahulagoetan, gauza gehiago erabili, ero ikusi alizatea. Ez, ne, igual teknikoki ez izan da ere, ez, optimizatzea. Baina, igual, gehiago da, libreriak eta txartel grafikoak, ez, hobeto zukutzia. Jokan optimizazio lana egon guiako zen, okuaren aldetik, pentsatzen dut. Baina, bai, azkenian moten badozku berrerabiltzeko aukera bat, eta ero gehiago erabiltzeko, aprobetxatzeko, ez, daukagun hori, nire ustez, bide hona da. Baina bere alde txarretorri ekarri duz, garatzei asko egiten nahi dira, orain DLSS-a dagoelako, edo FSR dagoelako, ez dut beste optimizatuko jolasa, eta adimen artifiziala edo teknika horiek mejoratu izatela. Eta sartzen ikusten dugu... Egon biako lirakez. Ez dakize joku mogitzeko gitxinezko baldintzak, eta sartzen aipatzen dizenak DLSS-gaz direta. Hori da. Ja, ez que beste gizan txurik, oza... Bai, bueno, ni gehien bat bideokontsoletan ibiltzen naiz, orduan horako terminologiarekin galdu egiten ez apur bat, baina ondo ulertu badut, kontua da, orain, norbait esateko, soporta emango diotela gailu sarrei. Hori jarrituko dutela, ezta? Eta orduan, gerta daiteke, adimen artifiziala edabilita edo dena delakoa, joko zaharretan ere, gailu zaharretan ere, edukitzeko errendimendu hobea, ez? Irudikalitate hobie da, errendimendu esakrifikatu barik, azken finean. Adibidez, switchek, apatu zule kontsolatan, kanpo garatzela, adibidez, switchek bai erabiltzen dugu. LSS-en beste bertzino bat egokitute dagoena. Azken finean horrek albidetzen dugu, hori ez, bereizmen baju hau erabilitze, imagine, jokatzen duzu 720 720ko bereizmenera, baina joku ejekutetan da, 1080 edo laukan, eta orduen fotograma girabazte beste sufridu barik hori da. Irudikalitatea mantendu itzen duzu kitxi gora bera. Hombre, esango nuke garatzaileak ere nolabait beharruta daudela, ez? Egungo egoera ikusita, oso jende gutxik, ez da? Eguneratu alko ditu beren ordenagailuak, eta bai, orduan, jokoak saltzen jarretu nahi badute, txartelen eta garatzaileekin itea, akordioak heldu beharko dut, eta egun merkatuan dauden gailuei soportea eman, bestela jai dugu, ez da? Eta me debe aprobetxeko da, seguru nau txartel zarra honek preciso igoriko da bela, eta horbe eureke hartako da, eso zer, seguru. Bai, horrelakoak beti gertatzen dira. Bai. Bale. Urrengo albisteakin segitzen dugu, Iban? Butatuta nengoan, baina bai, komentario ona. Zaten daban, danok irabazi arriban, batzuk ez, beti segetuko diela pusketa hori erentzat hartzen. Bueno, hori betiko historia. Bai. Bueno, bideo joko gimnastega, ez, Bantxi?
Ia da, jarretuko dugu aurrengo albisterekin, eta, bueno, aurreko astean ez genuen aipatu, denbora faltagatik eta, bueno, pues, amaitu zen, baina aurreikusita geneukan albiste aipatzea, orduan, pues, bueno, aste honetan aipatuko dugu. Maiatzaren 29an estreinatuko da Mina the Hollower, ezta? Joko nahiko pues espero genuen joko bat, ezta? Urte luze egonda garapenean eta ematen du, pues azkenean hainbat atzerapen eta gero maiatzaren 9an argitaratuko dela plataforma nagusi guztietan. Estiloari dagokionez, bueno, alde batetik, Game Boyeko Zeldak ekartzen ditugu gogora, batez ere, Game Boy kolorrekoak, ezta? 8/6 biteko atal grafikoak nolabait nahastuz, hori alde batetik, eta bestetik, joko modernoagoak ere, joko modernoagoen ere elementuak hartuko ditu, Souls joko modernoen hainbat ezaugarri, ezta? Esaterako, zailtasuna, bai? Alde batetik eta bestetik, bueno, ezta, nolabait esateko aurrerapenen arrisku mekanika, bai? Hau da, lortu dituzun aurrerapenak galtzeko arriskua egongo da une oro, ezta? Esaterako, pertsonaia hiltzen bada, bueno, hor geratuko zaio, bueno, hartutako azkeneko ez dakite zurrak edo ez dakit izango diren, bueno, urrea edo olako zerbait edo esperientzia edo ez dakit zer izango den, eta berreskuratu beharko du pertsonaiak, baina ailegatzen ez bada eta berriro hiltzen bada, bueno, betirako galduko da, ezta? Orduan, pues bueno, ezta? Hor egongo da arrisku irabazi dinamika hori, bai? Hori oso Souls jokoetan oso asko erabiltzen dena, eta kasu honetan, bueno, ezta, bidimentsiozko joko honetan ere, bueno, pues saiatuko direla ekartzen, ezta? Baina, bueno, dena den, horregatik baino proiektua, bueno, asko ezagunagoa da, Yachts Club Games, enpresaren proiektu berria izan dagatik, ezta? Yachts Club Games, estatu batuarrak, badira, Shovel Knight, famosoaren garatzaileak, ez da, palako salduna, bai? Segurako maizu lana, ez dakiten bat urtetan, ez dakiten bat bertsio berri, bai, eduki berria, eta eduki dauka, baina, bueno, egon da enpresa berbera, pues, joko berberarekin, norbait izateko 10 urte, eta bain da beren bigarren proiektua, ez? Egiz aldi berien, Shovel Knightek, nik uste peluse batez, ez? Ukibala alako indizen errege, ez? Kategorize edo, gitxi gora gara, besta enbat begongo hortik. Baina lortu eban, olako arrakasta ikaragarri bet, eta zotin esun, bertxin desberdinek, egunerak eta piloa, gaur eguntarrak batu da, bez, ez? Bai. DLC-anak az, edolako Treasure Trove deitzen den egunerak eta handi baten. Baina askok maite bin jokue, azkenien hori da lata, pues, Mina honek beti ukideu, beti ukideu gogo asko probetako, ez azken finean. Bai, orduan, pues, esan zutenean, proiektu berri bat, proiektu original berri bat edo aterako zutela, gamer komunitatea jarri zen posposik, baina ikusita asko lusatu zela, bueno, ezta, usteak erdiak ustel, ezta, izan ere, tamalez garapena esan bezala, izan da oso galdrabestua, oso luzea, berandutze ugari, demoa kaleratu zutenean nahiko harrera epela ere izan zuen, bai? Orduan, bueno, nolabait jokoak badauka, bai, bere publikoa dauka, baina ez du ematen izango dela espero zen, ez dakit, espero zen, ez dakit, hori da, bai, nolabait esateko hori, ez da, edo izango zen bezen arrakastatxoa, ez? Izan ere, Bloomberg, ez da, ekonomiatariak aurreratu du, bueno, Yachts Club Gamesek, dagoeneko, nahiko ekonomia arazo handiak dituela, eta gerta daiteke, joko hau, esperotako arrakasta edukiko ez balu, bueno, estudioa desagertzeko arriskuan legoki, ez da? Litzateke, hau gertatzen bada, ez? Orduan, bueno, hasi dira ja, ez dakit nola esan, balbistetan eta apur bat goeraren berri eman erdi negar egiten, ez? Esan, ez badute saltzen, ez, behar bada, estudio itxi barko dutela, eta bueno, pentsate presio egokian edo, bueno, presio merkean edo ate dute, eurotan,
€20 barkatu, plataforma guztietan, eta ikusi beharko dugu, bai, nik aurreko astean joan nintzen demoa probatzera, eta ikusi nuen plataforma guztietak dutela, ez? Eta horrek ez du oso itxura hona ematen, ez? Orduan ez dakit. Ni problemean bere gara izen uste dute Steam Next Festen baten, edo bezala hor bueltaka, eta asko guztiaten. Egize da harreri ezala oso nahi zen, baina ni betxet espero nebana, bai, girotze aldetik jokagarretasune, berez, ni zelda sale bat naz, hau gehiza da bakzinora bideratute, baina horregorin asko guztiaten, aurkezten bien mundue, eta da bai seguru, teko zelako zatxukuntzeko, baina berez, egin da landana agaz gehi, €20 estrenetina iruditzea dela preciso, nahiko egokiz dela, Dinoen ez joku nahiko potentiziko da, naiz eta bere itxurie simpli izango du zentzu baten, 20-30 orduko abenturo bat espero da. Egunotan, negarra itxi ez gain, ibildire bai promo edo kampaina potente bat etxen, eta ikusi duguz eduki sortzaileek euren iritzizek emoten, joku probetan eta bar, eta orokorrien oso ondo jartzen dabe, osea, pentsena diot, buelti mondo txila, egoerieri, eta nahiko joku, desentie erakargarreze etorko jakule, mina de jogo logorgaz. Nik aukera bat emango diot, bai, zikera Shovel Knightengatik egin dutena saritzeko, bai, dago nire top pertsonalean, ez badago 3., 4. edo, hainetzako da, pasada bat, joko hori da, pasada bat. Bai, eta berriro, eta plataforma guztietan erosi dudana, eta gain eta berriro jokatzen dudala, eta, bai, orduan, zikera hori saritzeko, bai, banago barko honetan. Ara, atzerapenen kostu askotan hori izaten da, ez? Jendearen ilusioa pixka juten azten da. Luzatu iten zaizu proiektua, dirua soldata pagatu inberdia, eta bar, eta esan deguna. Naiz eta Shovel Knight arrazka astatzua izan zen, eta hortik zeurazki diru bastante aterako zuten. Ezke, pauso txar bat egiten dezu, edo bolada txar bat okatzen zaizu, eta esan duten bezala. Osa, zulora juteko arriskua dugate. Hortaz... Goratu biharra, 2008 jokue uste tiragarri binen, Kickstarterra bai abiatu bien, eta egun bakarrien ja bier beste diru batu bien, Guztire, uste dut, $1.000.000 pase bizela, gehiago bai, batu biela, berez 300.000 bat biatzen biezinien. Horren, diru eukin dago joku etxeko, lo que pasa, pues, luzetu, irabazi dipari tartien, Shovel Knighten, horrek beste irabazizeko bizan tartien, baina, bueno. Eta, nik espero dut ondo urteko jakela, Zazta izango indie arrakastatxuena edo, dabutana irautzen datorrena, baina pentsen nahiot, plataforma tanetan estreneta ganera, begiradaren bat edo bestera garriko da dela. Bai, nik uste dut, seguro funtzionatuko da dela, baina hola biztara eta oso kanpotik egia esan, bi joko hauekin, oza, ikusita, ez nabelako erakartzen, baizik eta ez dutelako eukiakerarik, eta kanpotik ikusita, nik uste Shovel Knight dala igual agradabliagoa visualki. Errezagoa sartzeko publiko orokorrago baterako, visualki esaten dut, Eta bestea oso ondo zainduta dago, kistone itxuroia dauka, artistikoki, baina bada nitxokoagoa, nire ustez. Bai, beste zen plataforma joku da. Posible da hori izatea baita, esarrera hori igual pixkate blokeatzen daben zerbait. Hala ere, esaten duzen bezala, saleak dieke jatzen dienak, geratu diena pixkate pelago, erotz, ez dakit. Baina, desde luego Shovel Knighten artea oso unibertsala ikusten dut fantasiaren aldetik, ero. Ikusiko dugu, ze gertatzen den mina saguarekin, ezta? Hori da. Bueno, eta bigarren zatia esan hori, eta kasu honetan ninato hirugarren zati bat aurkestera, izan be, The Talos Principle 3 ofizialki aurkestu dabe Crowteam Indie taldeak eta Devolver Digital argitaletxe famatuak. Puzzleen bideojokoen trilogia bat osatzen dagoenek, eta gainera esan da benez, azken atala izango da, arduradunek esan da, eta, saga epiko honen amaiera handia. Berez, ez dakit aukerarik izan duzuen ikusteko, jolasteko, nahiko presio honetan egon izan dan saga bat, entzat, lehengo jokotan buruz gabiz, batez ere lehengoa. Eta, 2027an estreinatzeko asmoa aurreratu dabe, baina onjokan ez die ausartu, behin betiko data bat ipintzera.
plataforma bai, zehaztu ditue, PC-an eta PlayStation bostian estrenatuko da, eta kasu honetan anomaliara bidaiatuko dabe jokalariek. Anomalia da entorno bat edo ingurune bat, fizikaren arauak apurtzen diena, unibertso osoan apurtzen dien txoko bakarra kasu honetan, eta, bueno, filosofiaz betetako joku bat esan behar da, Ni bentsat lehenengoan ibili naiz, ordutxo batzuk, 7 bat ordu ero, eta bai grafikoki, eta gero filosofikoki eta estetikoki oso berezia dan jokua da. Gizadiak eraikitakoa gogoratu beharko ditu, oroitzapenak galdu dituan protagonista honek, eta hortarako fizika bitxiei lotutako puzzlea gainditu behar ditu 3. pertsonan, eta, bueno, 3. pertsonan, esaten dut, 3D entorno batean, eta azkenean zu daukazu eragiteko baliabide batzuk. Neri gogorarazten doz, holako flashazo batean beti ekartzen doz burura Portal, Bai. Baina, bueno, kanpoko eremu batean, bai. Batez robotan laserrak gazta zabizenien, Aparte... Bai. Eta batez ere baita, igual puzzleak, dielako hauola ipingi bestea eta lona joan, bentsate buruan hori ekartze zoztan nire gogora, bentsate hasieran. Gero ja bere nortasuna hartzen da jokua da, hori egia da. 2014 urtean, kaleratu zeben lehenengo The Talos Principle, eta oso arrakasta handia eduki zeban, jokalarien aldetik sekulako jarraipena. Eta iaz, joko berdinaren Reawakened birmasterizazioa prestatu zeben, puzzle berriekin eta txukundutako aurkezpen batekin. Eta oindala 3 urte, 2023an, oindala 2 urte, bigarren atala, irten zan, valorazio ona jaso zituan arren, askorentzat egon originalan mailan, baina gero Road to Elysium espantzioakin, bai pixka borobildu zebela kontu hau, Eta bada ni bentsate pendiente daukaten saga bat, lehenengoa hori pixka eta aurreratuta daukat, baina bukatzeko, eta bueno, bestiekin be interesgarria, politxa. Bai, nik kasuan. Osea, nik lehenengoa probatuta daukat pixkat, ez zugain bete Damian, 7 ordu ez bintzat, baina ordu bete pare bat ibiliko nintzen. Zamaruke, jolasetik gutxina erakartzen daula dala puzzlea parte hori. Puzzleen jolazak gustatzen zaizkit, baina ez zedi irutzen super zera revoluzionari daukan egin da. Gehiago erakartzen dauna da bere planteamentu hori, Historioa neko interesgarria ematen du, pero parte filosofiko horrekin nahaztea ez dela osoiko izaten bideojokotan. Beraz, bueno, 3. eristeko oraindik lehen eta bigarrena pasatu arrauzkat, eta behaien adabakiak, baina, bueno, albiste hona da, Ondo juntzaila esan nahi du, 3. Eta baita ere behiak izaten dutena, askotan importante izaten da jolas batei amaiera ematen jakitea, kasu honetan trilogia batekin istea, eta ero proiektu berritara jauzia egiteko aukera izatea. Baina ube zurelez, bibilitzen lehenengoan, baina kitzitzu, eta egize da, igual, hasikerako puzzle horrek etxula horren beste esaten. Gero bai irakurriot, guzi asko aldatzen dela, eta denporia sobetzen dazela, joku bukatu gala, gauzak asko kompliketan dizela. Urrun hori ikusteko gogoz, bai aposte hoste, jakitzi galako, igual, ez da horren ezagune, baina badauela, puzzle klasiko hauen saga potente bat gaur egun, maitasunegaz landute dagoena, eta holako guzak eskertzen dire, eta sarritzen faltan botatzen dire, bai, orduen. Bai, eta gainera esan dozuna, Lander, komplikatzen da asko, hasierakoa, venga, aurrera, kendu, eta iristen da momentu bat, azten zala sufritzen, eta interesgarria da, eta gainera mesutxua lagaleik, eta ni bentsat lagunen, kontaktuak, Steameko kontaktuen mesuak agertze jaten jokuan barruan, eta, bai, uste diela mesuak, ez nahi ondo gogoratzen, denbora txoa da jolazten gana, baina uste mesuak ez diela zuk idatzitakoa, baizik eta montatzen dituzu, edo aukerak txeko dauzkazu, edo Soulsen estiloa. Igual bai, baina incluso igual bi mesu elkartu, ez nahi gogoratzen. Baseren hori, zure aurretik jolastutako zure lagunen, mesu bat pareta baten, eta bereziz esan, nire ustez ja komplikatzen azte esanean, basan erronka bat. Ez dakite bantzi biltzeko aukerarik eukidozun?
Ba, nik probatu nuen Switcheko bertsioa, bai, eta atzean holan klik egin, nolabait esateko. Egia da, Portal bitik nentorrela, bai, oso, bai, nekan oso, oraindik oso, ordu arte, nahiko endela gutxi jokatuta, ezta? Orduan, bueno, ez nintzen sartu Langa historia. oso altuan zaudezu. Bai. Orduan, historian ere ez nuen sakondu eta orduan utzi nuen, ezta? Gero, baina purtsaut aurrerago ere probatu nuen beste antzeko joko bat, The Witness, bai? Beste puzzle joko bat, nik uste dut, bueno, ez da, estilo berekoak direla edo, eta horrek ere zidan gehiago gustatu, eta eta gainera esan nuen, pena eman zidan, ostras, hau da, nire Bryce maitatuaren, ezta, autorearen proiektu berria, eta ez ditolan ezer esaten, ez? Orduan, detalos hau, pues hor daukat, bai, pendiente, eta orain zuek entzun da, igual animatukan ez berriro probatzera, ez dakit, bai? Ez dakit, nola egingo duten, aipatzen dituzun, logarren paretaren austura hori switchen, ez? Osea, esaten baduzu hor mezuak eta sartzen dela zure mezuak edo ez dakiz puntutaren daukan baita pixua, ez? Ero eragina historian edo nun baiten, baina niri izan gauza bat ilusio ditu sostana, ez? Edo ikusten eban mesure manor baitena, ez dena itzen dutan pantaiazo bat, eta bialtzen dutan, ikusi. Eta, bai, ez dakit. Zulzetan bezalako trole horik itzegon barranko baten aurrean, salta, pare sekreta. Ba, eta gero aparte, ez dut uste eriotza arazo bat zan joko honetan, Uste dute, eta puzlia gainera, bentsat, luzeak etzien, erosonak oso akotatuta zeren. Zagit, hor dokat pendiente, eta behar bada probatuko dut, hor dokat, liburutegian, Switcheko liburutegian, hor eramangarri, igual egunen bat animatuko naiz. Gainera, puzzle jokoak asko ez dira atatzen gaur egun, azken igual hola pixetar gazta izan duna The Blueprints zan, ez? Bai, logela hoiena. Bai. Hortaz. Ez da, Lorelei and the Laser Eyes. Hori ez dakit, hainbat aldizkaritan eta, bueno, ez da, etataritan, Game of the Year saria irabazi egin du, ez da, Lorelei horrek, ez? Bai. Eta mendikan gutxira, bueno, Laitoren berria, ez? Egia. Orduan, pues bueno, bai. Oso ondo, igual Lander, zure txanda. Venga, beste albizta degaz goaz, komentu helen, Zelda salina zela, eta aprobetxen gotez, Zeldan proiektu barri eta orkesteko. Ez da ofiziala, baina bai, azken aldizen egon gara sarritzen berroetan, sali Excelan hartzen da bezan, joku klasikoak, eta euren portak edo birmasterizazioak prestan da bezan. Eta kasu honetan, Zeldan beste joku bategazin dabe, baina berezize da, GameCubeko joku bat da, The Legend of Zelda Twilight Princess, portieti lortu dabe, dekompilazio eta birkompilazio proiektu baten ostien, eta Dustlight izendeko proiektuek, joku mitiko hau, Windows, GNU Linux, MacOS eta Android gaiutara eruaten deu natiboki. Zelan ez, hobekuntza mordoa dakartza, ez da bakarrik GameCubeko jokue eukitzi eta listo, bereizmen areagotxiek, fotogramantasia areagotxiek, giroskopi kontrolak, Twilight Princesen HD berzinoko bizitza kalitate hobekuntzak, eta bueno, askoz gauzak gehiago batzen deuz, gaur bertan atara dabe adabaki baten bidez 2.0 bertzinoa, eta ondino, gauzak zuzentzen dabiz, gauzak gehitzen jarraitzen dabe. Aipatxerren baten batzuk, Iunabarreko resumako Bloom efektu hori sarritzen, esala oso maitatu izeten, ez berzino originalien, ez HD berzinoan, Bloom efektu hori leuntzeko aukerak sartu dabez, adibidez, lorpenak, trekimailuek, modantxako euskarri ze, tartien dagoeneko testurazen modelo aldaketak ikusi dugu salin aldetik. Batzutan, ja probetxeta, Wii U-rako sortuniko modak Dustlight proiektu honetan sartu dabez, orduen hor, kalitate handiko testurak, modelo barrizek, apurretan etari dau, osak, postekoa, ja, indan lan hori aprobetxa alizetia. Zazken finien, GameCube eta Wii kontsolatan 2006 urtien estrenesan Twilight Princess, 2015 HD bertzinoa jaso eban Wii U kontsolan. Eta, klaro, asko gongara zain, Wii U-ko bertzino hori Switchera ekartzen daben edo ez, Wii U-en erdi astute geratu da.
azken finen, izan izen, asko saldu zen kontsola bat, baina moten duen Nintendo kestekola horretarako asmorik, ikusi dugu Wind Waker adibidez, Wind Waker HD bertsinioa karri bierrien, Switch bizen, kontsola virtualan bitartez, GameCubeko bertsinioak alertu dabela, orduen, pentsen nahi dugu, tuele PC-segaz behi gauza beraingo dabela, ez dugule HD bertsiniorik ikusko, pena bat dela, ze justo. Wind Waker HD diet horren beste guztetan, hor aldaketa handitze dauz batez bestetikoki, baina tuele PC kasuen, bai, testurak eta hobetu biesan, bizekaletetu bekutsa batzu dakartza, baina berez, jokuen estetikei mantendu itzen da, eta aldi berien hobetu itxesin bat kontu, orduen, bertzino hori gaur egungo kontsolatan eukitzie, pentsetako esan. Azken nien, saliekin da belan hori, Dashlight ni probeot eta oso ondo da, pasada da, zelako hobekuntza dakarzen, ze erreza dan instaletako, ze ondo doan orokorrien, naiz eta estimintikan adibidez, kontsumoa mugatute ibili naz jokatzen eta oso ondo da, oza, kosamen bat, testurak instaleti super erreza da, pasada bat, eta dinoten moduen, untxe momentuen berzinioa doaki barrize prestetan dabiz, akatzak zuzentzeko, beste lan batzuk etxeko. Baina bai epatu behar da, Dashlight ezela proiektu bakarra, berez, oin dela azte batzuk idatzen duan beste proiektu bateri buruzko albiztie, Courage Reborns deitzen zan. Zala antxeko salien proiektu bet. Dashlight egitze da, harinautik egon zala iragarritze, eta azkenien aurreatuen jakie, baina berez beste proiektu bet be jaso biher gendun antxeko oinarrizegaz, ez? Bai izan behar da, ez dela GameCubeko lehenengo porta, berez azken alditzen ikusi dugu, adibidez, Ocarina of Time, Super Mario 64, beste hainbat bideojoku mitikon port natiboak, Nintendo 64koak, PlayStation batekoak, igual, lan asko dekilatzien, baina ez GameCubeko joku baten besteko lana, ez? Horre, kode hori dana dekonpiletie, gero barriro, beste port bat sortzie, horrek atzien dekon lan guztizei ikaragarrez da. Baina adibidez, Animal Crossing egaz, egon dizen da, Animal Crossing originalagaz, hori be portie dabe beste plataforma batxetara. Berez okarra egon itzen, ez da neban, Twilighten azala lehenengo porta, ze Mario Party lau adibidez, aspaltzik ezagutzen dugu dauela dekompilazio proiektu bet, antxadan ez filtrein zala, kodie, PC-ko bertzino batena, ez dakiz zer Nintendo erabiltzen bana, eta petzetan hori zala kontu, baina ez Animal Crossing be, lan handizen bien, eta hori be natiboki jokatzeko aukeri dago. Osak, ezken finen, labur bilduz, aukera oso politxe da joku mitiko bat bereskuratzeko eta bere bertziniorik honen nagaz jokatzeko, ez? Aukera danak, gauzak aldatzeko aukerie, edo joku originalan ibiltzeko aukerie natiboki, zure gailuen aukera danak aprobetxeta, pasada da hori. Eta ia olako beste proiektu gehiago ikusten dugu zen, ikusitxe, Nintendok bentset ez dekola lan hori itxeko asmoa, edo bentset remakeek kaleratzen jarratzeko asmoa dekola ikusitxe. Lander, adibidez, proiektu bukatuta dago, ja, ez? Bueno, bukatuta dago bentsat. Bai. Eta Androiden eta instalatzen zu, APK bat? Guztot, bai ez probe, baina esango neke, aurruntxikusko salto baten. Esan neke APK badala, gero biher dozu jokuen ISO originala, ez, berez? Amigo, bale, hori behar dez. Hori galdetu behar nuen. Bai, jatorrizko fitxategiak behar zituen edo. Bai, APK bada Androiden, Gauzi da, olako birkonpilazio proiektu ekitzen da bena da, joku originalan baliabidek hartu, modeloa, testura, musiki eta bar, eta hortik berregin eitzen dugu jokue port natiboa sortzeko. Orduen, berez, fitxategizek eskantzen dutxusenak ez dire ilegalak, hor ez dau jokuen ez dau jokuen koderik, ez dau elementurik, baina baliatzen da beste fitxategi horretaz, joku originalataz, sortzeko bertzino barri hori. Bale, Lander, galdera bat, zenbat okupatu leike horrek instalatuta? Bastait, gero zeidarrak eta bai itzen zuntxe montun esteko tamen ikusteko. Karo, ISOak berez gaur egun aldire konprimatu, bederatzireun bat megadizela esango dugu. Berak fitxategizek, ez dugu askorik okupetan, gero ez dakitzen da zeidarrak eta zenbat pisatzera altzen da. Bai, zenbat sortzen da ben, ez? Hori da. Baina, bueno, imaginatzen dugu 5 giga inguruko gauza bat izan leikela. Edo gizia, bai. Bai, esaten dute, itxeko itxura bat, ez? Steam Deckian edo olako konsola baten, hori inkluso mugikorrian, estres suposatuko zeban katxarro ondako. Eta gero esaten duzu oso erresa dela. Pentsatzen dute instalazio dago, gidak datoz, dare aplikazioak, adibidez, instalatzeko leku desberdinetan. Osa, berez da, bai, hori da, gailu edo plataforma desberdinintzako fitxategitze dauz. Baina beste barik, zabaltze dozu, lotzen dozu, berak esatetxu, ian undeko zuen joku originala, eta listo. Ez dugu gero esterik. Gero menu badeko joku barruen, Xboxen mandoan select,
bueno, select botoi bai ikusten dan, horreri emon da beste menu bat agertzea jatzu, eta bertan, pues, deko zuz aukerak berizmena hobetzeko, aldatzeko, beste trikimailoek erabiltzeko, pues, horretarako danetarako, baina hortik kanpo da, joku originala, hobetute, beste bari, bertxino honetik gotegaz. Eta gero esan duzu HD testurak eta geisten dituzula. Hori erak dauke zerbitzarin bat hortarako? Ez aparte, eske gotezan tipo baten dela piloa, 3DS-erako, portak, testurak eta hobetzen bizenak, zeldakoak, horrek berak deko bere webguni eta hortik jaitsi dut adibidez, 4K testura pakete bat. Hori eta horren beste guztez, asko aldatzen deuz, linken modeloa, itxurie eta asko aldatzen deuz, baina gero egunetan estrena da beste bat, dagoela oinarritxute HD versiño ofizialien, esango dugu, eta horregaz bai, Nintendon, bere eguneko antzeko hobekuntza ofizialak etxe dutzasuz, GameCube-eko bertxinoari, osea, da pasada bat. Horregaz bai, horre jabadeki pitzu nahiko gisa, igual jokuek bera, baino gisa opestetan dabe testurak, baina ez da kere. Bai, normala. Oso, ondo, season desist bat iristen ez dan bitartean, aukera politxa. Ez dut ulertzen, nolatan ez duten ateratzen bertsio ofiziala benetan, Osea, horren dirusaleak izan da, Ja. Bai, ez, gainera hori. Hor daukezula eskura daukazu. Beste plataformatan, bale, ez atara, baina Switchien atara, ez dakit hor, insider batzuek esan zuten eginda dagoela, ezta? Eta badakatela hori oskailuan gordeta, bai, ea holako denboraldi bat edo, bai, ea idorte denboraldirik edo datorren ateatzeko, pues ez dakit ikustute garai hori heldu dela. Ja, bai, urte asko, hori entzuten. Bai, are gehiago, ez da, zeldan urte hurrenean, ez da, 40. urte hurrenean, eta edo zerbait oso potolo daukate gordeta, bai, hori ordezkatzeko, edo benetan ez dut ulertzen, nolatan ez dagoen iragarrita 2026 eta ateatzeko benetan. Ja. Bai, izan japonerrako lako urte hurrenetarako sartzen aipatu dugu nahiko berezi dizela, batzutan altxuen urte osoko ekitaldizek mile gauza ez dakiz zer, eta beste batzutan etxu ez ezetzen. Baina bai, bentset, atara holako klasikoak, edonok erosteko moduen, ondoen listo, pum, eta hor da, saltuko duzu pilo. Ez gaina, remakear ez duten ber, remaster hau ezala, teksturako betu, gaur ongo resoluzioetan ibilializatea, adaptatu gaur ongo mandoetara, eta listo. Prezio osoan saldu eta jendeak erosiko lukea. Bai. Ba, eske okerrena da, hori, Twilight berez, engedekila. Beste joku batzuk kasu igual lan gisa euskatze dutxie, bai. Twilighten kasu eta Wind Wakeren kasu bai, enge dauz. Horrek, switchera portibiti da zuzen. Oan aipatu duzuela urte hurrenaren kontua gogatzen naz, Luieren urte hurrena izan zenean. Zelako promozio kampaina egin zuten, bai urte osoan, eta bai jokoak, eta autobusak, eta bai, Luien urte betetzea, eta beste munduko eser, ez? Baina, bai. Hemon minturri horregaz, bai. Euroan ikusi nola, ez dakitxe egizetan, baina Mario frankiziko porrotik handizena, suposatzen, ez ezin da izin egize. Sala, justo urte hurren horretako, zelan zan, New Super Mario Bros. Super Mario Luigi, zelan zan? Bai, Super Luigi U. Hori da. Ezin da izan, hori porrotik handizen da Mario sagakoa, beste bat egon biharra derrigor, baina hori zira. Bai, seguro Mario eta Luigiren bat, lako rol jokoren bat edo izango da. Ez dut uste hori denik, bai. Bueno. Ba, ondori izan bat txio, albiztik bukatute analizitxu bedeko zutartien, osake horra goaz. Hori da. Analizia! Gaur aukeratutako bideojokoaren tartea. Bueno, Lander, ze jolas dakarki duzu gaur? Aspaldi ez, analizi baten barik eta oingoan igezko ustekabean dizitako bategaz gatoz, Dispatch abentura narratiboari heldu dotxat azkenien. Adhoc Studiosen lehengo lana da, baina esan bier da Adhocen atzien Telltale Games mitikoko garatzaile dauzela, ez? Bertan, veterano honek osatu bien talde barreze da. Ba, antzeko jokuek, antzeko oinarrezek karritze, bideojoku barribet barritzaile bat eitzeko. Dispatchek, estrategia mekanikak erabakiz betetako historizo sakonagaz eustartzen deuz, azken finean The Walking Dead, The Wolf Among Us, edo Tales from the Borderlandsen jokuen egileek dauzlez atzien, nabaria, ez, estetikan, humorien, jokarretasunien, igerri da Adhocek joku horretan lanen dabela, eta antzeko zozer ikusko dugu.
Pasadan urrizen estren izan, ordenagailuetan eta PlayStation 5-ien, lehen atalak behintzet, ze alako telebista, telesail kutsuen mondotxien, 8 ataletan banatute, eta uste dut, astero bat kaleratzen biela, nahiko ekitaldi edo ekimen potente bat izan, jenti oso ongantzeta egon zan, astero itxeroten, ia nos estreneko zan atal barrize, gero komentetan, reiten, forotan, eta bar. Eta hori ze bazarora arte egon ziren, historiz hori jarraipen emoten dut izan atal berrize kaleratzen. Urtarrilen aurten, Switch biko bertxinio ekosu gendun, gero ingo dugu bero horri buruz, bantzik gaben datu garrantzitsu pare bat itxi dozkuz. Eta uda honetan, Xbox Series kontsolatara helduko da, orduen ondinoko, bogan edo bentsete bero-bero da bilen bideojoku bedekogu Dispatch. Superheroiek protagonista deko zen unibertsoan kokatuko gaitxu historizoak, Robert Robertson izango gara, Mecha Man, historizo honetako Iron Man edo Batman izango zana gitxo gara bera, Hor, izenagaz be Marvelen superheroien izenetara joda gitxo gara bera, Stan Lee zelan a Peter Parker, beti letra beragaz izendatzen bazen izena bizenak, eta kasu honetan horretara joda be. Eta bueno, Mecha Man, kasu honetan aurreko Mecha Man Roberten aita sana, hilban superbilauen bie hasiko dugu lehen atala, porrotengo dugu, bere armaduri, bere jantzize Mecha Maneri ondatu ingo zaio, eta horregaz superheroi izatiri itxiko dutxo. Bigarren aukera bat eskainiko dutxi orduen Roberteri, Superhero Dispatch Network, SDN enpresan, bulegari lanak burutu beharko deuz jantzize konpontzien truke. Orduen, gure erabakizek narratibak edatzen daben sinematika espetetako abentura bateri ekingo dutxagu, hainbat erabaki agartuko jakuz une zehatzetan, eta denporadu mogatu beteuko dugu erantzuteko. Azkenien, Telltaileen jokuetan ibili garenok ondo zagutzen dugu mekanika bat, balena batugu Walking Dead, Batmanek beukiban Telltale Gamesen bideojokuet, ez da lehenengo bidera orduan, superheroiek lantzen da bezena, eta bertan, hori ziren, behin da barriro, sinematikak jokuen motor grafikoa zerrenderiz eta denbora realekoak ziren, baina sinematikak esan finien, eta momentu batzutan, gartziakun, pertsena gazte salbetako aukerie, edo ez dakin nora joateko aukerie, besterik barik, botoi bategaz aukeratzen gendune, eta horregaz, ibilbide edo gertara desberdinek ez desblokitan duguz. Kasu honetan, sinematikan interaktibotasunea areagotzeko, quick time event txikizek aktibatzeko aukeri eskantzin jaku joko ezikeran, badibidez, borroketan botoi zehatzak zanpatzie eskatute. Nik ikusi dutena gaitzik ez da aldaketa askorik ekartzen, zuzenin desaktiba aldozuz eta kontetan txuletan agondunko bazen moduen, orduen, ez teki epizo handirik. Bai, emotetxo apurbet igual atizago egoteko edo eskatzen dutxu, quick time event honek aktibite ukitziek. Ez dakitzuen aldetik galderen badukozun zalantzaren bat, jokuen inguruen horan azteko. Nik demua jolastu noan, eta hasierako zati honek, bai agertze zian, Orduan, onaino ondo. Gerria, a ber. Nik zen dute bizek, alde batetik diko zuzutin jozune, igual superheroien sali estanak gozatu aldaben joku bedala uste dut, historiz aldetik oso lantu daulako, bai, superheroi, superbilauek eta bar, betiko gaizek lantzen dire, baina ez da horren beste sakontzen etxu eskatzen jakintza hori izango dugu, edo saletasun hori. Baina aldi berien, bai etzen da, bai DC-ko, Marveleko, zein beste bat komikitako superheroiek omen du, horren bertsio alternatibo batzuk ikusi gaizko duguz, satira edo kritika pare bat hor badauz ez tartien, orduen, nik uste publiko zabal baten gana bideratute dauela, bai superheroien saliek izan edo zinek disfrutal dauela, joku honetaz. Ez dakit, eta ez duzu nabaritu jokatzen olako neke bat, ez da hoi, superheroien parodian kontu hau, ez dago, ja, ez dakit, erabili egia, bai, azken boladan, Invincible, The Boys, ez dakit. Bai, zuaz bat dator, nahiko nekatuten hau orokorrien, superheroien
boom honetaz, sarretzen aipatzen dugu irratsaioan bai, ez da, ja Marvelen filmik eta holan ez dugu zela ikusten, oin egize da, injargisa hartu da, The Boysek, Invinciblek, baina nik dispatzen historizoa nahiko fresko hartu dut. Egize da, gero komentiko dugu nahi badozu, baina nahiko doltzu dela, nahiko helduentzako dagoela presteta, sexu gaizek lantzen deuz historizoak. Baina aldi berien beste ikuspuntu baikorrau, positibo hau bat, edo esan jarri dutxia, edo bentset nire ibilbidien horan izen da, gero beste ibilbide batzu egon lehik ez, hartu duzuzen erabak izan arabera. Eta, adibidez, The Boys edo Invincible ikusterakoan, bai bada oso makarrak dire, ez da orokorrien historizoak. Oso iunek, oso txiste, ja, nekatutxe ez die, eren humoriek egizan, sarritzen nekatutxe ozte. Eta, hemen ez dut hori ikusi. Bai lantzen dira antzeko ikuspuntotetik gaionek, antzeko bide asko dauz, antzeko detai asko dauz, baina iruditxo bate historizoa hori, freskotxo haue eta politxago izan dela nire txat, orduen gehiago disfruteot. Hori aurrera hain nago duzue, jokarretasunari buruz hitz egiteko momentu da bai, ze, epatu dugu ez, dala ad hocen joku honek Telltalen elementu asko hartzen duzela sinematikatan, baina beste oinarri edo zutabe bat deko bai. Zan dugu bulegari lanak burutzen ibiko garela, eta orduan, telefono da ordenagailu aurrien biziko duguz, hainbat une nagusi. Superheroi edo zehatz izan da, bigarren aukera baten bile da bilen superbilau taldie gidatu bierko dugu SDN bulego barruen. Orduen gubilko gara Los Angelesko mapa txiki bat ikusten, eta bertatik larrialdi deizek helduko jakuz. Gu ongo gara hori da, telefonoari erantzuten, mapa aurrien. Adibidez, ies egindako kartutatik hasitze, lapurretak, superheroien arteko liskarrak, kaiun mustro erraldoiek eta bestelako kasuek bideratxie izango da gure lana orduen. Mapan agartuko jakuz larrialdizek, horren ganin klik edo zanpatu inbirko duguz, eta deskriba bat agartuko jakuz, zer da bien pasetan, ze gaitxasun bierko dizen, zerrenda txiki baten agartuko jakuz, adibidez, borroka bada, orduen, igual, gube borrokan parte hartu bierko dugu, edo apuru jentie paretzeko, superheroiek bilatzen dugu, ez? Horako guzak adiraziko jakuz. Eta, guk hori kontuten hartu bierko dugu, gure eroiek hautatxerakoan. Berez, misinio bakotxien, batzutan, eroi bakarrikako dugu bota, bezatzutan 2, 3, 4, lagustu da la topie. Orduen, aukeratuko dugu gure talde txikitzik, eta hortik, mapan gure bulegotik urtengo dire, ikusingo dugu solako ikur batzuk, gure eroienak, larrialdiko gunera heltzen. Bertan, autotu dugu zen eroien arabera, arrakastie edo porrota eskuratuko dugu, ez? Zen bizina bukatzien, larrialdi izek eskaintzen eban abilez izen grafiko bat agartuko jaku. Berez, bost gaitasun edo almen batzen dauzen grafiko bada, indarra, sasoia, adimena, karisma edo mugikortasuna. Bizino bakotxak horren balizio bat eskatuko dugu, esango dugu, adibidez esan dugunez. Borroka bada, orduen, igual indar gehiago eskatuko jaku. Ez dugu jakingo zehazki zenbat, gitxi gora bera deskribapena irakurritze, gure buruen suposatu birko dugu. Eta horren igual bidaliko dugu oso indartxu edan edo borrokatarako prest dauen eroi bat, edo 2, edo 3, eta orduen gure eroien grafikoa handitzen joango da, ez? Olako pentagrama bat osatuz. Misina bukatzen da nien, agertuko da misinoak eskatzen eban grafikoa, pentagrami esango dugu, ez? Beteko da. Eta gure eroiek osatzen daben abilizizena, ganin jarriko da. Momentu horretan hasiko dalako fitxa bat ausaz mugitzen, misinoan pentagrama ganin izango dugu, eta gure eroienak horren ganin zapaltzen badauen, arrakasti lortuko dugu. Bizualki errazago ulertzeko lan azaldute igual enabil oso argi izten, baina berez da hori, egokizet dizen eroiek hautatxien bizino horretarako, eta alan dabe badeko absorkotasun puntu bet, nun igual ez dugun arrakastie lortzen, ez? Horren horraz jokatzen dugu jokuek, baina aldi berien bestelako egoerak, bestelako estatistikak, hobetzeko aukerak, RPG elementuek batzen deuz. Ze, eroizek maila zigotzen joango gara, misinoetan arrakasta lortut, esperientziz lortuko dabe, euren abilizizeko hobetuko duguz, euren estatistikak hobetuko duguz, eta azkenien beste hainbat berezitasun desblokitako aukere hongo da, adibidez, eroi egalarizek asko azkarra mugitzen diren mapan, baina bier dabe alako karneta, egan eitzeko karneta, orduen hori desblokein behar dugu, entrenamendu batzukaz, horako guzakaz, azkenien hobetzen joango gara gure taldi, ez? Horretaz aparte,
gu geuk be, gure protagonistiek, badekoz, istiluk argitzeko aukeri deko, igual, eroi joango diren bizino batera, eta ikusko dabe, ezin dabela gainitu, edo laguntzi behar dabela. Orduen, guri deitxe dozkue, eta guk erabakia hartu behar dugu, adibidez. Borrokata, nik zeraketz, emon egurre edo saiatu baretzen asunto, olako aukerak agertuko jakuz, eta guk aukeratu dugu, besterik parik. Esan behar da, ez dugu zer ikusko, kasu honetan ez dagoengo sinematikarik, ez dagoengo irudirik, nun zer da bilen ikusko dugu. Ez da, orokorrien ez da ikusten, badoz beste momentu batzuk hortan hori aldatzen dana, baina orokorrien ez dago beste kasurik. Bukatzeko, alako jakeo mini joku batzuk bedauz, nahiko simpliek, niri egiz izan apurta espertu iztieta dana, nun ibilko gara olako pasaitz batzuk sartzen gurutzetik egaz besterik parik, nahiko aspergarrizek, baina gitzi dire bebai, eta liberien zure lanan arrakastara bideratutako zozerdalez, nahiz eta aspergarriz izen gainitu gure dozuz, hortara lotzen zaitxo behintzet. Eta, bueno, bizina burutu hostien, gure heroizek basera itxuliko dire, eta atzeden hartu biherko dabe. Orduen, klaro, horrek eskatzen dutxu, bai, aukeratu behar duzu heroi egokizen bizino bakoetan txat, baina, ez duzukiko beti heroi hori disponible, ez dagoengo beti zure zain. Orduen horregaz jokatzen du jokuek, egokizek aukeratu behar duzuz, harin ibili berzara, batzuetan sinergize dauz heroizen artien, orduan komeria etxu bi heroi batera bidaltzie, heroi batzuk almen berezidekiez eta talde bat euren kabuz osatzeko aukeri dekia, adibidez dagoelako golen bat, dala Batmaneko Clayface, eta dekon abilizitako bat da, nahiz eta bakarrik bota, heroizen utxune dana apeteten dozela. Eta orduan bere grafikoa ja perez, bere bakarrik areagotu ditzen da, estadistika dana biderkatu itxiakos. Orduan nolako gauza bekontuten hartu behar dire, esan duten moduen keuzatez blokitan goaz, eta azken finien, da ziklo oso simple bat, lehenengo bulegari lanak esango duguz, eatez askori guzte. Denpori egaz, pertsonaizek ezagutute, euren harremanak sendotzen joan dizela, engantzi ez da arrapeizte, eta azkenengo bizinoak asko gozatu dutezela esan behar dut. Azken finien ganera, gero, historizoan be emaitzek bere pisue, bere eragine edekie. Orduen, danagoaz lotuta azkenien, nahiz eta gauza simple etxu izen, sinematikatan erabak ekartzie, bulegari lan honek burutzie, lortzen dabe, olako, sinergi bat elementu danan artien, eta nik pentseta asko gozatu dut, jokuen luziago izango balitz, ja seguruniko gaitxuko nitzen, baina nire asko guztiate joku berez. Sortxia taldekoz, bakoetxe hortu betien gainitzeko moduen, hor nahiko laburtxu da, eta benetan, engantzetako modukoa, batez be, kirotxea guztia baiatzu, eta oso ondo horrekorri. Lander, eragin handai haukate misioietara zen pertsonaiat bialtzen dezun jokoaren historia orokorrearekiko? Kasu batzuetan, orokorrien ez esango neke, baina bai pasetan dire, historia lotute, momentu baten, derrepente daulizkarren bat, edo alako zozer, eta eroi bat izin dozu bidali. Zu gazartute dau, edo misineko gazarra sartute dau, horren olako guztetan bai badauz eraginek. Gero hortez aparte, esan behar da, deko zuzen eroiek, ez dizela, ez da oso gota mar bat eroi, deko zuztalte bat txikitsue, 6 azpikoa, eta horrekaz da historizo osoa. Gero sinematikatan da eurekaz abiz, eurek ezagutzen dozuz, eurekaz abeturak bizi dozuz izango dugu. Baina lan dabe horren inguruen be, erabakiren bat edo bezartu behar da, momentu baten, eskatze dutxu bat aldetik kanpoan joan beharrela adibidez, orduen, osteko atalak guztiz aldatzen dire, ez duzu ikusko barriro zuetaldien eroi hori, holako guzti da ostartien. Bueno, postea naiz, komentadozunakin batez behukara aldera, eta harremanena, eta ziguanik hori demoan pizka falta gota neban, demo oso motza da, hasierako sarreratxo bat, eta gero pare bat pantalla lagatzen ditu jolazten, eta egia da jokuak hasiera metzat ez dala oso saia, ez bereziki interesgarri xa, mentzat dinamikatan, baina hori, suposatzen duzuk esaten duzuna, beste pertsonaien arteko harremana eta botereak eta desblokeoak horrekin dela gehiago engantzatzea, joku hortan. Bai. Da, nik demoa probenean bere gara izen, eta etzen askori guzte, gero, estran esan nien horren gauza honak entzune bazan azkenien, probetako goazkeatu nintzela, baina hori ze, nik uste jokuek aurrera inala, bukara arantza batez, gero ez da hobetzen doa. Bai. Bai, horreatu zen, ez da oso kritika hona jaso zitun, gainera ez ustean, ez da, empatutakoa, demogak ere, pues bueno, ez da, ez zuen beste munduko eser ere ematen, eta
Eta azkenean, egon ziren komentatzen eta gotirako eta nominduta egon bartzen, eta nahiko berandu heldu zen horrek urten, eta geratu zen horren kanpo, Agatha Christie ere, ez dakite izendapen emate edo jasoko zuen. Jo, azteko gogoan nintzen. Igual bai, zuzer bai, ez dakitz. Kategoriaren batean edo bai egon zela, besterik gabe. Bai, nik ere jarriko igual, goti edo urteko jokurik onenan artien, baina hori zen ikustu lortu da bela. Telltalen azken jokuek ja nahiko gogaetzen doztien, azikeran The Walking Dead eta pia guztiak esan bere gara izen. Baina azkenan erako nahiko aspertute biltzen itzen, igual maia aldetik kaskarra guztirelako, ez dakitz. Baina Dispatch asko guztiate. Seguro nik esaten mongo beste hau barri esto jokatuko, inoz bez, ez? Da joku lagur bet behin pasatakoa eta listo. Beste aukerak ikusko dozuz internetetik eta besterik barik, baina oso ondo. Bai, nik bai, bota. Zan, ez justo joana zure gaira. Hori, komentatu behar nuen. Hasiera batean eta batez ere komentatu dudan neke horregatik eta, enindun gehiagi erakarri jokonek, ez da. Irudiak eta ikusita eta ematen zuelako zela, bestelako parodia bat, gainera Invincibleetik edo estetikatik oso gertu edo, bai, orduan esan nuen, ke ba. Naiz eta Telltalen nahiko salea izan, ez dakit, asko gustatu zitzaidan, ez dakit, Sam & Max, Monkey Island atera zutenaren nahiko nasan, Wolf Among Us, pila gustatu zitzaidan, bai. Eta esan nuen, baina, ez dakat jokatze gorik. Ala ere, etxean, bikoteak erosi zuen, bai, Switch birako bertsioa, bai, Switch bi erosi berria, eta egon ginen irakurtzen, lehenen landerak apatutako, sexu eszenak eta, hainbat, bortizkeria eta violentzia eta eszenak eta sentsura eta zeudela. Eta, nahiko kalapita sortu zen Nintendoen foroetan, ez da? Norabait esateko, zuten abisatu. Bai? Osea, nahiko, geregia da, letra txikian zerbait jartzen zuela, bai? Baina nahiko modu, ez dakit, bai? Diskutaketan edo, bai, orduan, hori ikusita, esan genuen, bueltatuko dugu eta beste plataforma baterako erosiko dugu, baina egia da, jokoarekin edo nahiko gaituta ebili ginela eta hor geratu zela, ez da, gainera iruditu egun nahiko azpikeria itxusi, ez? Bideojokoa da erostera junda letra txikia letzea, buruti pasaturet zaizu ditan. Jartzen zula, ez da, behar bada, gaina goatzen dut, jartzen zula, behar bada, egongo dira aldeak edo beste bertsioekin konparatzen baitu zuelako zerbait jartzen zula, ez zela espreski ere... Oso ambigua bazan. Bai. Orduan, gero sortu zen, eta bueltu genuen, eta Nintendo erantzun egin zigun, eta komentatu zigun, berez beraien politikan ez dagoela bueltatzeko eskubiderik, bai, altza, ez da, bezerook, beste daukagu, ez da, gero, bueltatzeko eskubiderik, baina kasu honetan, salbospen bat egingo zutela. Eta, bueltatu ziguten, dirua, eta targaratu zen. Niri, Kristopen iruditxate, dinosun dana gaitxik, baina ontsen nabile ikusten argitaletxe be, haure dire, garatzei dire, eurek argitaratu da be euren jokue. Orduen, aldatik zensuretiena, da ganera abize barik eta letra txikizen hori dena, penia egiz izan, eta malagarri ze, ostras. Eta neko zentsura gainera burdoa, nolait esateko, Hola jartzen zuen orako lauki beltz handi eta bai, holan basakietan eta, ez dut jokatu ez genuen irekir egin, baina antza oso hasieran dago la sakien bat edo, ez? Edo, baina espreski ikusten da. Edo da, bai. Pues santza Switcheko bertxio baduzu, ez? Ze hor jartzen dizute hor laurkibel bat, hor zensorez, eta violentziarekin gauza bera, entzun dute, irakurri dut barkatu, violentzia edo, estenak edo duenean, kamarak beste leku batera behiratzen duela, eta, kasu horretan, zentsura ez da horren agerikoa, eta eta guztiz ere, guztiz honar gaitza, ez? Ja. Bai, izan bihorot, eta gana okerrena da, nik betxe jolastu duten partidan, dauz, bortizkeri guniek, violentzize, sexu eta garta, nire gorputxeko partida, bale?
Baina ez tozela horren beste bez, oza, eskabiz berbetan Invincibleen estiloko eszenari buruz, mindik niola bez, ez? Eta estilolako astakerizek, eta jo, hau dana Montetie olako joku bategaitzik, horren balorazioan alartu da bezena, kriston peni egiz, Gero antza, pues, izan zen, pues, garatzaileek ez zituztelako bibertsio batera nahi, ezta? Eta antza, pues, hainbat herrialdetako legeek eskatzen dute, bueno, ezta, olakoak esagertzea, eta, bueno, espreski aipatzen zuten Japonia, ez? Ja. Japoniako legeetan, pues, antza, dago holan espreski esan da, olako gauzak ezin dira erakutsi, hau eta beste, eta zergatik adibidez Resident Evilek Resident Evilek badauka beste bertsio propioa japonerako eta beste bertsio bat gainerako mundurako, ezta? Bueno, pues beraiek eta pues bi bertsio garatzen dituztelako eta dena delakoa, baina dispatxekin, pues bueno, bertsio bakarra atera nahi izan dute mundu osorako eta Ja, eta suposatzen igual Japonian derrigortut egongo dizela ataratera, osea, ezingo bilauko egin, venga, atarako dugu mundu osorako berzio normala, esango dugu, eta gero japonez du batakoa da, listo. Igual kasu honetan Nintendo gaitzik Japonian kaleratzera derrigortut egon ziren, osakera ekibien bertako nizarrak ja li asko, baina... Hori ez dakit, baina imaginatzen dut ezetz, ez? Seguro ongi pentsatzen badugu, okurritzen segula jokoren bat, Japonian ez dela gitaratu. Baina kasu honetan ez dela Nintendo kesarritako zentsura, baizik eta enpresak berak bere buruari jarri dion muga bat, eta bueno, pues horrekin jarraitu dute. Horize, igual Switch biko bertzinioaz, baina ni bentset bai gomendatzen duz, beste bertzinioak, asko guztietan joku bat izan aldizpatz, ekizu, sari eta iritzi bai korpila jaso deuz, estren esanetikona, osaka hordeko zuprobetako. Oso ondo. Eskerrik asko, analiziati landara. Bai. Eta honegaz ja bukatzen goaz, ez? Hori da, nik uste dut iritsi garela, ez? Amaierara. Eta beste aste bete gehiago, eta datorren astean, egongo da baita berri gehiago, eta zuekin egoteko gogoz. Hori da, eskerrik asko orduan entzuten ibizan hori, eta datorren astera arte. Hala, Agur.